Etxean egon beharreko aste hauetan sedentarismoa areagotu da. Pertsona askok ere etxean ariketa fisikoak egiten ikasi edo hasi dira hauek egiten. Honi buruz hitz egiteko gaur Izaskun San Anizeto Orbegozo dugu gurekin. Izaskun jarduera fisikoaren eta kirolaren zientzietako graduatua da. Eta Instagramen ia 10.000 jarraitzaile ditu. Bueno, kaixo Izaskun, ongi etorri gurera. Lehenik eta behin galdetu nahiko nizuke zure lanagatik edo saretan ikusi izan dugunez, pertsona oso mugitua zarela suposatzen dugu. Nola daramazu konfinamendua? Betian izan naiz oso mugitua, da lanen ere mugitzeko aukera orduan ezin kexatu. Ta, konfinamendua gogorra da, nire gora berak ere izan ditut. Baina, hasieran pentsatzen hona baino bastante hobeto damakit. Saiatzen naiz egunean zehar gauza egiten, entretenitua egoten, da pentsamendu nahiko baikorra izaten, eta lasai egoten bereziki. Konfinamendu garai honetan gorputza mugitzea garrantzitsua izango da, ezta? Dudai gabe, mugimendua garrantzitsua da gure organismoan funtzionamendu egoki baterako, baina bereziki momentu honetan ezinbesteko erreminta iruditzen zait oreka emozionala mantentzeko. Alde batetik jarduera laguntzen gaitu osasuntsu eta entretenitua mantentzen, eta bestetik endorfina izeneko zorientasun hormona ere jarrientzen laguntzen gaitu, eta honek antsietateai, estresai eta depresioei aurre egiten laguntzen jo. Zer esango zenioke egunerokotasunean kirola egiteko momenturik ez duela esaten duen pertsonari? Damakion bizitza ritmoakin ulergarria da askorentzat zaila izatea tartetxoak bilatzea, baina esango nieke egunean 30 minutu iteakin nahikoa dakatela eta ez dutela zertan jarraian behar. Gaina bizitzako ohitura txiki batzuk aldatzen baitugu helburu hortara errazago iritsiko ginake. Adibidez, etxeko igogailua hartu ordez eskaileretatik igo, desplazamentu motz guztik oinez egin, garraio publiko hartzen badego adibidez geldialdi bat lehenago jaitsi edo asteburuak eta aprobetxatu gustoko jarduera egiteko. Bizikleta, paseuak, mendia, odana dalakoa. Elikadura ere zaindu beharko dugu aste hauetan gomendiorik? Bai, noski, elikadura mugimendua bezain garrantzitsua da, baina testuingurun eta pertsonan arabera ezberdina izango litzake. Momentu honetan bereziki barazki eta fruituen kontsumoa gomendatuko nuke, hauek dauzkaten antioxidatzaile, vitamina eta mineral kantitateagatik, eta bestalde ultraprozesatuen kontsumoa ekiditea aholkatuko nuke. Hauek kalte besteik ez dute egiten, eta momentuko zorientasun hori ematen badut ere konprobatuta dago gerora depresioa eta ansiedadea sortu dezaketela. Izaskun sareetan jarraitu nahi baduzue hemen bere izena. Izaskun, bertan sareetan senideen artean egiteko materiala prestatu duzula ikusi dugu. Kasu honetan antzararen jolasa berezi bat. Konta iguzu, zertan datza? Mai jolas honen helburua jarduera fisikoa senide eta lagunekin batera era dibertigarri batean egitea da. Etxeko txikita gazten eredua eta oso garrantzitsu iruditzen behaiekin batera jokatzea. Jolasan bertan ekintza ezberdinekin barkoia, mimika, dantza, jauziak, flexioak eta helmugara iritsi arte, eta egoera hontan ehundaka jarduera proposatu izan dira egoera ahalik eta hobeto emateko, eta nik familiei tresna edo baliabide berri hau eskaini nahiko nieke. Ariketa hauek adin guztietarako moldatu daitezke? Bai, jolasan ere ikasle mailan DBH-en hain zuzen ere oinarritu dago, da partaidearen adinaren eta gaitasunaren arabera ekintza bakoitza moldatu beharko litzake. Bereziki etxeko txikienentzat ekintza sinpleagoak proposatuz, adibidez marrazketa, oreka lanak, koordinazioa eta bar. Eskerrik asko eman diguzun informazioagatik eta familiek jokontaz goza dezaten espero dugu. Espero jolasa gustoko izatea eta konfinamendua zertxo baita leitzia, da zaindu da etxean geratu.